Akordioa lortu du EH Bilduk Eusko Jaurlaritza osatzen duten EAJ eta PSE alderdiekin, ertzaintza zibersegurtasunearen alorrean hobetu dadin. Hala, baliabideak modernizatzea adostu dute, sistema bera ere indartu dadin. Izan ere, 2025an 28.272 ziberdelitu erregistratu zituzten Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, delitu guztien ia 20%. Gauzak horrela, ertzaintzan, gai honetan jarduten duten agenteen kopurua 26 izanik, alorra hau indartzeko mozioa aurkeztu du koalizio subiranistak Eusko Legebiltzarrean, eta ostean, akordioa lortu du jeltzale eta sozialistekin. Aurtengo Sanferminek badute jada iruditegia. Marta Garatea iruindarraren kartelak iragarriko ditu Nafarroako hiriburuko festa nagusiak kuadrilla izenpean. Bertan, festaren parte diren momentu, tradizio eta bizipenen aberastasuna islatu nahi izan du. 2026ko edizioko kartela aukeratzeko bozketan, inoiz baino parte hartze handiagoa izan dela jakinarazi du Iruñeko udalak. 10.712 herritarrek eman baitute euren iritzia. Hala, karatearen piezak 2.589 aldeko bozka lortu ditu guztien laurdena. Tubo Reunidoseko 232 langileek greba orokorra bertan bera uztearen alde bozka egin dute ostegun honetan Amurrioko lantegian eginiko asanbladan. Tentsioa izan da nagusi gaur goizean eraikinaren atarian, greba orokorrarekin jarraitzearen aldekoen eta euren postura bueltatzea planteatu duten beharginen artean. 300 langile inguru elkartu dira Tubos Reunidosen sarreran, erreferenduma eskatzeko asanblada egitera joan diren beharginak sartzen ari ziren bitartean, ertzaintzaren dispositibo esanguratsua zinguratuta. 234 langilek parte hartu dute bozketan eta 232 egin dute lanuzte amaitzearen alde. Hau plantillaren laurdena da, 889 behargin ari baitira jardunean Amurrioko fabrikan. Guzti hau, enpresak hartzeko dunen borondatezko konkurtsoa aurkeztu izanaren testuinguruan jazo da. Gabon guztioi eta ongi etorri maiatzaren 7ko albistegira. Gure eskuk herritu ekitaldia gauzatuko du Gasteizen datorren larunbatean, ilak 9. Aiztogile kalearen hasieran egingo dute eta goizeko 11etan abiatuko da egitasmoa gure eskuden da ibiltariarekin. Bertan, informazio puntua izango dute, baita materiala salgai ere eta argazkiak ateratzeko fotokola ere eskuragarri izango dute herritarrek. Ostean, eguerdiko ordu batean, ekitaldi nagusia egingo dute eta herritu bihotzaren balioa ordezkatzen duten pertsonak omenduko dituzte jakinarazi dutenez. Azkenik, ordu bat aterdietan, herritu ekimenari atxikimendua erakutsi dioten eragileek argazki aterako dute. Mobilizazio eguna du gaurkoa Iruñean 03 hezkuntza publikoko plataformak. Eguerdian elkarretaratzea egin dute hezkuntza departamentuaren egoitzaren atarian eta bertan izan da Leire Llano. Nafarrako 03 plataformak elkarretaratzea egin du Iruñeko hezkuntza departamentuaren aurrean. Aldarrikapen sorte egin dute eta haien lanbaldintzen inguruan egiazko hobekuntza egon dadin exijitu dute. Hezkuntza sailaren aldetik konpromisorik ez badago borrokan jarraituko dutela esan dute plataformako kideek besteak beste. Nafarrako 03 plataformak elkarretaratze egin du Iruñean hezkuntza departamentuaren aurrean eta haien lanbaldintzen inguruan benetako hobekuntza egon dadin exijitu dute. Amaia Lanas aurreskoletako langileak azaldu du ziklo publikoa nahi dutela, doakoa eta unibertsala eta hezkuntza zikloa den aldetik hezkuntza sailaren mendekoa izan dadin exijitu dutela. Hala ere azpimarratu dute horrekin ez dela nahikoa eta hezkuntzak kalitatezkoa izan behar duela eta kalitatea duintasuna dela. Gelak ezin dutela maxifikatuta jarraitu. Europako gomendioraino edo hezkuntza bikoteraino jaitsi behar dela ratioa. Hezitzaien irakaskuntza lana aitortu behar dela. Zerbitzu anitzetako langileak kontratatzeko irizpideak berrikusi behar direla. Izan ere, sinestezina dirudien arren, zenbat langile behar diren kalkulatzeko ez dira kontuan hartzen metroak eta garbitu beharreko espazioak. Egutegia gainerako hezkuntza zikloen berdina izan behar duela. Eta 03a haur hezkuntzako lehen zikloa dela eta ez dugula zatitzen utziko. Beraz,
ez esaten diegu argi eta garbi 2 urteko gelei. Ostegun arratsaldean manifestazioa ere egin dute. Bertan aldarrikatu dute 2022an eginiko greban garaipenak lortu zituzten arren, soldatak parekatzea adibidez, gaur egun zaharkituak dauden soldatak direla. Lanasek argi esan du hezkuntza sailaren aldetik konpromisorik ikusten ez badutela, borrokan jarraituko dutela. Ipar Euskal Herriko irakasleek agerraldia egin dute asteazken honetan baxoa euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko. 175 profesionalek adierazi dute prest daudela ahozko handia eta leheneko matematikako azterketa euskara zuzentzeko eta horren erakusgarri aho bizi eta belarri prest txapak jantzita agertuko direla. Ipar Euskal Herriko irakasleek agerraldia egin dute Baionan Pirinio Atlantikoetako Akademia Ikuskaritzaren egoitzaren aurrean baxoa euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko. 175 irakaslek adierazi dute prest daudela ahozko handia eta leheneko matematikako azterketa euskaraz zuzentzeko. Horren erakusgarri aho bizi eta belarri prest txapak jantzita agertuko direla iragarri dute. Duela 2 urte ere irakasle horietako askok ahozko handiko proban txapak erabili zituzten azterketa euskaraz egin nahi zuten ikaslei aukera bermatzeko. Eskola emaileen esanetan ordea, iaz ez zuten irakasle euskaldunik deitu probetara eta uste dute hori ez dela kasualitatea. Aldez aurretik hartutako erabakia baizik. Aurten egoera errepikatuko ote den ikustear dagoela gaineratu dute. Duela 2 urte, pentsatu giluen aukera bat zela nehor trabatu gabe, aukera eskaintzeko euskaraz egin nahi zuten ikaslei ahozko handiko froga hori euskaraz egitea. Beraz, erabaki giluen, naturaltasunez eguneroko bizian txapa ezartzen dugun bezala, euskara bagenekienak joatea ahozkortara txaparekin, hola ikasleak bazekien, aukera bazuela, nahi baldin bazuen edo parte batean edo osoki euskaraz egiteko. Bestalde, gogorarazi dute 2019 arte matematikako proba euskaraz egiteko aukera bazegoela eta azterketak normaltasunez zuzentzen zituztela. Horregatik, azpimarratu dute ez dela baliabide kontua azterketak euskaraz zuzentzeko irakasleak badaudelako eta ez dutela ulertzen duela 7 urte posible zena zergatik ezin den orain egin. Testuinguru horretan irakasleek salatu dute atzera pausoak ematen ari direla. Bizkaia enpresa topaketaren 15. edizioa ospatu du Bizkaiko Foru Aldundiak Barakaldoko beken. Bertan, nazioartekotzearen aldeko apustua egiteko gonbita luzatu diete enpresei eta bide horretan laguntzeko programen berri ere eman du Elisabete Etxanobe ahaldun nagusiak. Nazioartekotzearen aldeko apustua plazaratu die lurraldeko enpresei Bizkaiko Foru Aldundiak Bizkaia enpresa topaketaren 15. edizioan. Barakaldoko beken ospatu dute ekimena, Beaz Foru Sozietateak antolatuta, kanpora begira jarritako konpainietako arduradunez eta erakunde publikoetako ordezkariez inguratuta. Ainara Basurko ekonomia sustatzeko diputatuak abiatu du topaketa eta Elisabete Etxanobe Bizkaiko ahaldun nagusiak eman dio amaiera. Egungo egoera politiko ezegonkorrean murgilduta, nazioartekotzea enpresentzako aukera dela plazaratu du Etxanobek, testuinguru konplexu horretan hazi eta posizionatu ahal izateko. Badakigu zuek danok zer bizi izaten zabizien momentu honetan. Baina horrek ez dago esan nahi atzera egiteko momentua danik. Aurrera egiteko aukerak dagoz, ireketzeko munduari adimenez eta anbizioz begiratzeko. Zentzu horretan, Aldundiak enpresei nazioarterako bidea egikaritzen lagunduko diela plazaratu du Etxanobek, kanpoalderako jauzia berme osoz egin dezaten. Eta horretarako martxan dauden programa motak ezagutarazi ditu, nazioartekotzeari, berrikuntzari, inbertsioari, digitalizazioari edota deskarbonizazioari bideratutakoak. Aurretiazko garaietan gisa, eraldaketa bultzatzeko ahaldun nagusiaren aburuz. Industrializazioarekin egin gendun, krisi garaietan egin gendun, eta orain be egiten ari gara, transizio energetiko eta digitalaren denbora honetan. Honi lotuta, enpresei bideratutako laguntzek martxan jarraituko dutela jakinarazi du Basurkok, ikuspegi geoestrategikoa beren nazioarteko plangintzan txertatzen Foru Diputatuaren esanetan eta hainbat adibide ezagutarazi ditu. Esaterako, ekintzaileentzako eta enpresentzako laguntzen urteko plana.
2026an 63 milioi euroko zuzkidura duena, iaz baino 122,6 gehiago. Programa honen bitartez, digitalizazioan, jasangarritasunean edota talentuan inbertitu nahi izan du Bizkaiko Foru Aldundiak besteak beste. Topaketan, On Bizkaia enpresa sariak ere banatu dituzte nazioarteko merkatuan dabiltzan Bizkaiko enpresak aintzatesteko, hainbat kategoriatan. Hala nola, sorkuntza proiektua, berrikuntza eta hazkunde proiektua edota trantsizio berdeko proiektua. Euskal Herria zuzenean festivalaren 30. edizioa ekainaren 26an, 27an eta 28an ospatuko dute Arberatzen, Baxen Nafarroan. Antolatzaileek musika talde guztien, ikusgarrien eta hitzaldien egitaragoa aurkeztu dute jada. Euskal Herria zuzenean festivalaren 30. edizioa ekainaren 26an, 27an eta 28an ospatuko dute Nafarroa beherean, Arberatzen. Jada ezagutzera eman dituzte festivalean parte hartuko duten musika talde guztiak, ikusgarriak eta hitzaldiak. Ostiralean beste batzuren artean, Isabe, Tekmao, Sak eta Niko Etxart eta Apa batu dira kartelera. Larun batean berriz, Anestesia, Bele, Bide Bakarra eta Merina Gris taldeak igoko dira oholtzara. Amaitzeko igandean eskabidean Olaia Sound System, Marabilak eta beste hainbat artistak emango diote itxiera festivalari. Bestalde antolatzaileek hitzaldien gai nagusiak ere zabaldu dituzte. Besteak beste, eskuin muturraren estrategia komunikatiboak eta gerra kulturala, haur transgeneroen trantsizioa, lodifobia eta euskarak pantailetan duen lekua bezalako gaiak landuko dituzte. Etxeko txikienek ere euren txokoak izango dituzte larun batean eta igandean. Bertan puzgarriak, jokoak eta beste hainbat animazio izango dira. Amaitzeko festivaleko antolatzaileek ekainaren 17tik aurrera Arberatzen egunero egingo duten muntaketan parte hartzeko deia egin dute. Izan ere, 3 eguneko festival hau aurrera atera izateko 600 laguntzaile baino gehiago behar izaten dituzte. Horregatik dagoeneko ireki dute izena emateko formularioa EHZ-aren webgunean. Bi aste terdi pasadira jada Realak Atletico Madrili Espainiako kopa irabazi zionetik. Partidak garrantzia berezia izan zuen Realzale eta Euskaldun ororentzat beti ere Aitor Zabaleta gogoan. Hori izpide, bere anaia Xabier Zabaletarekin hitz egiteko aukera izan du Amaikak. Hona hemen kontatu diguna. Kaixo Xabier, eguerdion, eskerrik asko Aratzerretegiko atekikitzagatik eta tartetxo bat hartzagatik, gukin elkartzagatik. 3 aste inguru pasatxo pasadia, Realak Atletico Madriden aurka partida hori irabazizunetik. Pasatakoa berre ganatuta edo, nola sentitzen zeate? Bai, oendikan, jendea oendikan irabazteko sentimentu horrekin dagoela, ez? Oendikan ilusio horrekin. Osea, irauten du oendikan ilusio horrek. Bai, bezero asko lagun asko etortzen dira agurtzea eta zoriontzea, baduri gu jolasten dago ginela. Oso, ongi. Guazten ez, apirilak 18 horretara, horreko egunak, nola bizi izan zenun, etxen ikusi zenun, Sevillara juteko aukera izan zenun, nola bizi izan zenuen partida hura? Nik semiakin da emazteakin, eta lagun batzuekin Sevillak ginen. Eta aurreneko eguna, pixat urduri zetikan partido berezia zen. Oroitzapenak beti hor egoten dira eta urduri. Area junginan ilusioakin, goguekin, baina urduri, oso urduri. Eta gero, behin partida irabazitakon eta Atletico Madriden aurka izan zen ere, horre dakarren guztiakin. Zer suposatu zuen horrek? Hoi baino leheno, ni usteet, bidea izan zen bidea berezia zetikan. 3 geldialdi egin genitun, eta 3tan ez da Realzaleak ikustea, baizik eta lagunak eta ezagunekin topatu ginen 3tan. Eta orduan hasten ziren pentsatzen, nolako reperkusio ezaukan, partida hori, eta jendea nola bizitzen zuen, Gero, Sevilla iritsi ere, eta Sevillan ere, kaletikan junda zen, Donostin ibiltzea bezala, edo hemen Hernanin, edo zen herritan, hemen lagunen artean dena, hombre, apa, hola. Eta orduan egora oso arraroa, Eta gero partida, partida irabazita gero, imaginatu, postasun ikaragarrizkoa, Zer suposatu zuen familiarentzat eta zuretzat eta familiarentzat,
irabazteak, eta partida karga handia zeukan, ez? Bai, nik uste ez bakarrik familia ez, bai ikusten genuen, ikusi jende asko partidan zegoela pentsatzen gutaz, ez? Gutaz pentsatzen, ez? Rebantxa baten antzekoa zela, ez? Eta, nik horiek burutikan kendu nahi ditun partidu ikusten, zerian partidua da, ez? Baina bai hori, ez? Ikusten zenun hori, jendea bizizula, pilo bat, eta, beharra zaukala partidu hori irabazteko, ez? Hor, Sevillako estadioako juteko momentu nire bidean, ezagun pila bat, animo, eta, esan, ni pentsatzen da, baina eroso egon nintzala, ez? Ni partidu eta oso gutxi juten naiz, egin semian gatik, eta... Urduri jartzen zea edo? Nahiena gertatuta gero, nik pixkate futbola, ikusi dut beti pixkate barrera bat egin dut, ez? Eta, semia oso salea da, eta berari postatzen amateagatik, area juginean, ez? Bai, partidan bertan, ez? Partida zera, nik ikusi nuna bentzat, ez? Partida zita segituan, ez? Aterazan, Aitor Zabaleta zera-zeratikan oso presente egon zan, ez? Bai, nire jende asko esan zen. Ikusiko ez ze sorpresa, prestatu dugun, ikusiko ez ez, ez? Oso unkuigarria, nik ez zintzen jeitsi bera zerrekua, egon ginen semia eta bio pixkate hori ikusten beste toki batetik, lasaixo egoteko, zetik ezagun asko zoten, da pixkat intimidade bila, ez? Baina, bai. Osea, beti egia esan da, ez? Ni uste ez bakarrik errealtzalea, baizik eta Euskal Herriko talde guztietatik beti sentitu dugu, ez? Hori, ez? Goxotasun hori eta elkartasun hori, eta ni uste partidoi errealtzalea bakarrik ez dutela irabazi, ez? Izan da guztien, ez? Partidu bat, irabazi dugunan partidu bat, ez? Euskal Herrosoaren garaipen bat. Bai, ni uste baietz. Zetik, azte bete bihazten leheno, alabesekoak egon ziren hemen, Aitorren pankarta, baina ez bakarrik hemen, gero Raio Vallecanokoa, daude afizio asko, ez? Hoi oso bardenatuta daukatela, ez? Zer gertatu zen garaia hortan nola izan duzan gauza, eta gero zela garbitu, ez? Orduan, hoi beti gehatuko da hor, ez? Baina, pentsatzen dugu futbolaz, eta futbolaz egin behar dugula, ez? Bada, esateko era bat, esatea, hoi berrio ez gertatu ez dadin, ez? Eta ni uste hori afizioa barneratu egin behar dula, ez? Futbola izan behar da disfrutatzeko gauz bat, izan behar da ondo pasatzeko, rubian dakagun bezala, o eskupelotan dakagun bezala, ez? Beste kirola bezala, ez? Eta ez olako gauza gertatzeko. Bai, hori epatu behar nizun, partida zerako sorpresa hori epatu duzu, eta behin irabazi ondoren ere ez, Mikel Oiartzabalek berak ere eskinizion Aitorri, oso presente egon zan, eta nik uste garaipena ere handiago izan zala ez pixka bat, ez dakit, Aitor Zabaletagatik edo... Bai, nik uste hori, ez, azkenean zan, partido bezala, rebantzia bat, baina dena zaukaten hori, ez, zer gertatu zen bere garaian, eta pixkat hori, ez, minoi, ez, eta jentzeko, zer hobeto irabaztea, irabazte, eta nola irabazita gaina, izan zen ikaragarrizkoa, egia esan da. Eta esango nuke ez dakit hola ikusten dezun, Realak ere, olako memoria ariketa bat ere egin dula, ez, Aitor Zabaleta, eta badirudi behintzat, Realarekin ere, asko aipatu dezu, harreman sendoa edo dezutela, ez? Nola bizi izan dezuek klubare? Bai, azteko zaleak izan dira beti mantendu dutena, ez? Zaleak, eta esatet erral zaleak, eta baita ere, Euskaldun beste talde batzetoko eta estatuko beste talde batzetoko zaleak, ez? Eta gero ere, direktiba ere, ez? Direktiba hau izan du da gure genikiko, ez? Elkartasun gehiago izan duna, ez? Pixkate behieke memoria esatena, ez? Pixkat mantendu nahi izan dutena ere, ez? Eta bultzatu nahi izan dutena ere, ez? Eta uste ez dute, memoriarik eta horrek ere fruituak eman ditula, alegia, beraunaldi berriek ere gogoratzen dutela zintza. Bai, nire asko etortzen zizkitola jendea eta umeekin da, juxe, Aitor Zabaleta, eta beha badakite behiek, ez? Umeak zer gertatu zen garai batean, ez? Eta, ni uste hori, ez? Gero, tamalez, kasu gehiago daude, denak dakigu, ez? Beste erabatekoa, kabakasek bezalakoa, edo, ez? Eta, saiatu behar dira, kasu horiek ez gertatzen, sekulan, ez? Eta ja txikitatik ikasten manima dute, ni uste ona dala, ez?
Bai, sare sozialetan ere bolo-bolo zabaldu zen, ez? Hemen igarako Aitor Zabaletaren oroigarriaren aurrean, ez? Bai, bueno, guk han ikusi genuen horrego guren, zetik guk gazteren arte gatu ginean, baina bai, gauza oso unkigarriak, ez, gertatu zian, eta hori, eta hendik gane zetizut, hendik gane etortzen zera, eta tabernan, da, jendia, bizi izan du partida, osea, behiek zerainen egongo bazidean bezala, ez? Aipatu duzu, bueno, kostein zitzaizula, ez, eman nahian agertatu zanen futboletik pixka bat, hartu zenula, distantzia bat edo, gaur egun nola bizi dez, bezakite, anoetara gertura, realearen ara gerturatzeko, ja... Bai, judu izan duez, esatizute, semiakin, zetikan, bera oso salia da, eta lasai asko juten ez, baina, bueno, esan edet, garai baten igualetik genuen plan guztia, azte dukarako plan guztia esan, erreala irabazi, osea, partidua jolastu ez jolastu, oain pixa lasaio, ez, hartzen dut, ez, osaiatzen naiz, ez. Eta asko unkitu nintzanan, Sevillako izan da oso berezia, oso berezia, eta hor ikusten duzu ere, ez, afizioa, ez, ze afizioa daukagun, zema milaka pertsona mugitzen dian olako partida batea, ez, nolako sentimentua dauden, eta, bueno, eta nik ikusi, adibidez, ja penaltia iritsi dienean, esan du, Aitor, jazta, esan dian, lasai, ja, semia aitorritzea eta esan du, ja, lasai, ja, iritsi ja berdin da, zer gertatzen, ja, zati penaltitan, ez, aurreneko agatu duzunean, esan du, ostras, hogaitik handira basiko dugu. Ederki. Eta, ondorengo festa ere, jarraitu zuen, Donostian ateratzean, Sevillan ospatzen jarraitu zenute, nola izan zian ondorengo egun horiek? Urrengo egunak, gaina hango Sevillako jendia esan zigun, gu neko lasai ginen. Osea, oainik nik uste ez dakite, ez genuen sinisten, o apaltasun gehiagokin ospatzen ditugu gauza beste batzu baino. Zetik, erraltzalean pioaz jatu zian, igande hortan, astelen arte, eta han dendako batek esan zian, zer gertatzea hemen? Atzo jende guztia, atzo larun batean partidua baino leno, denakola kriston ilusioakin, efusioak, eta gaur, galdu indezutela, ez? Osa, nire izan zara inbesteko adrenalina joera, gero jitxienan, gero lasai gatu ginela, ez? Eta gero Donostia etorri ginen, urrengo gunden kotxez etorri ginen, atzaldeko 6 justu, telebista jarri genuen, eta telebistaz jarraitu genuen. Eta horrek ere, mugitu zizkitzuen? Noski, ikustea, enbeste Donostia, enbeste jende, ez, horako tituloa ospatzen, ez, gauza oso politia zen. Ultren leheno pixkat aipatu duzu, baina, nola ikusten duzu ultren eta, indikan ere gertatzen dira, nola ikusten duzu, egoera aldatu dela uste duzu, 1980-emezortzitik, pixkat futbola nola ikusten duzu? Ultren asunto izan du da beti, taldiei, ez, ekipoei ondo etorri zaie, ez, olako afizio bat garai batian, zetizan gehien bultzatzen zuenak edo ez, o buia gehiago atatzen zuenak, ez. Argi dagona da, jende hori ez da, jende bat juten dara partida bat ikustea, juten da jotzea, juten da txikitzea, juten dira, gero dira naztu iten da, ez. Eta ni uste zalea hitzatea oso ondo gagola, abestea, bestea pitatzea, gauz normala egitea, ez, baina ultrenan ni uste hori garbitin bar, futbolitik egin behar zan, baina estrikto gainera, eta klub bat nik uste hasi diela, lan egiten, baina kostatu zaie, zetik, nik oen dela urte gutxi arte, nire nahian kantikoak Atletico Madrideko zeraien entzuten zian, eta hemen ez zuen inorrek zer egiten, ez? Osea, normaltza jotzen zuten, ez? Egin behar zuen arbitroak hartu, eta partida galditu, eta nola jarraitzen bada, partida galdu egiten dezu, eta punto, ez? Zetik, hainbeste maite badezu ekipoa, ez? Zertan aitzate, ez? Ni uste horako zeo zer inberko zera, ez? Esku gogorragoa izan horako jendia egin dago, ez? Nik ez dakit nola ikusten dezun, hondik impunidadea dagoela senditzen dezute, edo? Ni uste gehiago kontrol uste dut. Gero dena kontrolatzea ere oso zaila da, eta gero jendia pentsatzen du nola gauzakin, ez, zenet. Ni uste klubetatik esku gogorragoa uste sartzen egiela, eta, eta azkenean, futbolak diru asko mugitzen du, diru asko eta asko. Eta ni uste dezaila, konbeni ez da olako iskamilak egotea. Beti egon du dira, ikusi beste estatu batzuetan, jendea egiten da, ostra ez, baina,
baina bananeroak ez badugu izan nahi, ni uste lortu behar dugula normalkuntza bat, ez? Guk urrengo egunean, han Sevillan ginela, Atletiko Madrileko zaleak pasatzen zian, da, zorionak eta ematen zigun, guri ezagutu gabe, eta zeure normala, ez? Pilotan, ni beti pilotan bezala, ez? Zu baten alde, o besten alde zaude. Eta batek ere bazten badu, eta ez da zurea, ez diozu, ez? Izuñak botatzen eta horako gozik, ez? Berdinen bat gara, ez? Ez dakite bidali nahiko zenuke mezuren bat, realzaleei edo realari edo, ja ligare azken txampan dago. Nik ez, nik uste denen garipen bat izan dela, ez, denena, eta esaten dizudana, ez bakarrik errealtzarena, dudik gabe izan dudala, ez, baina nik asko gaitu den Atletikeko zaliekin, Arabeseko zaliekin, Osasuneko zaliekin, eta, esan dizudan, Raio Vallecanoeko zalie, zetik hor daude jende asko, ez, beti bultzatu indura, ez, hori, ez, pixkate nahiena memoria biziz mantentzea, eta pixkate, duzete behiengatik izan dara guztia, eta azalena, azkenean, hori, esaten dizut, ni uste partida irabazi zutela zaleak zezetik. Bazide behi ez dela jolazten, Bai, esango nuke ez, Aitor Zabaleta ultraeskuina ere ez, Espainiar estatuan hola zabaltzen nahi dan momentu hauetan, badala, ez, simboloa pixka bat horri ultraeskuinari galga jartzen dion, ez, figura bat edo... Bai, figura bat, gertatu behar ez den gauz baten figura, ez? Uste hori dala, ez? Ez hemen eta ez inon, osea. Oso, ondo. Ona arte iritsi da ostegun honetako albistegia. Modus operandi taldearen agura bestearekin amaituko dugu gaurkoan saioa. Informazioa zabaldu nahi baduzue, Hamaikako webgunea eta sare sozialak kontsultatzeko aukera duzue. Bihar izango gara berriz ere zuekin bueltan, mila esker zuen arretagatik eta ondo izan. Kontatuko dizut gertatu zena, argizaria itzatzen den bezala, lehorturik itxaskresala, eta pelikuletan bezala, geratzen zitzaidan azken bala, ez nuen bota behar bezala, eta etzen aukera makala. Banoa, beste leku batera, galdutako guztia berriro bilatzera. Banoa, beste leku batera, berriro agur esatera. Agur maitia, agur gazia, hau izan da guztia, bihotza hautsia. Agur maitia, agur gazia, hau izan da guztia, ez dago itzulia. Arremanta maitasuna feratan, erabaki behar daumak zurman bezala, baldin badago arrakala, lurazkitik atera zala, gordeta daukazun azken balak, itzaliko du bere itzala, aurrera egin ala. Banoa, beste leku batera, galdutako guztia berriro bilatzera. Banoa, beste leku batera,